Eman dezagun, ba, azterketak egiten direla eta zera, testuen gainetik dagoen geruza, ba, benetazkoa dela eta eman dezagun, ba, data bat lortzen dugula, kasu hipotetiko batean. Bale? Baina, badakigu nun atera diren multzo hori osatzen duten aleak, ba dute bere testuinguru arkeologikoa, esan nahi dut, ba, guk arkeologia lan egiten dugu tipologiaren bidez eta estratigrafiaren bidez. Eta estratigrafia oso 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 importantea da. Eta hortarako, ba, geruza baten barruan agertzen diren gauzak, ba, modu ezberdinetan jasotzen dira, beste geruza batekin konparatuz. Eta horrela jasota, gero ja bere prozedura jarraituz, ba, iristen gara, ba, iritsi batzuk lantzera. Baina, galdera da, ba dugu testu inguru hori, ba dugu estatigrafia, zera, estatigrafia ziurtatzeko ostraka horiek, adibidez, Pompeia Valentinaren etxeko teilatuaren azpian azaldu direla? Ez dut uste.